Egunon. Iepa, egunon. Oskar, ze muz? Hemen, frontonean, ongi. Aizea? Bueno, pixkat. Pixkat? Eskubek bihotzen pixkat. Gazte hasi zinean hemen frontoian? Bai, frontonean eta hasi ginen 8, 9 urtekin. Justo hemen. Pilotaka, lagunekin hemen beti txarri, beti denbora txarra eta beti etortzen ginen honutze ez. Baina, bueno, azkenean hau da izan da gure bizia, txarriko frontoia. Oskar, 3 txapel. Retegi, xala eta titinekin. Bueno, eta izan zen, nire lehenbiziko txapela, 25 urtekin, eta izan zen oso gogorra, nervioso jartzen, urduri jartzen nintzen asko. Baina, izan zen politia, zen nire idoloa eta oso ongi. Ikusi zaitut nik, paretaen kontra, ostikoka, aurki bat ere erdi bueltan. Bai, hori izaten zen normala. Lehengo egiten dute hori eta dago gizki ikusita. Baina gure urteetan izaten zen normala, ez? Kiak eta pateak eta juramento asko frontonean, izaten zen normala, ez? Oskar, pilotaz hitz egin dugu, baina bain zure ofizioa taksia da. Bai. Jungo bea? Bale, guazen pixka. Oskar, zuzea etxarriko taksista bakarra? Bai, ni bakarra niz ez, herri txiki bada eta, hasi nintzen taksista bezala eta bakarrik nago, eta oso gustora. Normalean, ibiltzen niz transporte eskolar ez, ibiltzen niz hartzen dut hemengo etxarin mutiko bat, urdeinen ere bai, eta faten niz Iberora. Eta hori, egunean egiten dut bidai, hori fijo. Eta gero, segun jendea egiten badu txain, baina hemen normalean lan gutxi egoten da. Taxi mundua ere ordu asko izaten dira eserita egon beharra eta kirolara egiten dezu, jutentzea, esan diazu, mendira juten zarela. Egoten bazar 3-4-5 ordu eserita, nik gelditzen iz gogortuta eta nik egunero beti egiten den o pilota, o mendira, beti zerbait. No jutentzea? Askotan manutze, etxarriko maietzara, sandonatu ere bai, hemen daukagu kriston aukera joateko egunero. Mendia ingustoko izan da, hemendikan apartein aldituzu beste mendi batzuk Euskal Herrin edo Euskal Herritikan kanpo? Bai, lehengo urtean joan nintzen Rusiara ez, Elbrusera joan nintzen, eta egun nintzen 15 egunan ez, kriston mendia, kriston izan zen bidai bat, baina izugarria ez. Eta hurrengoa? Hurrengoa, asmoa hurrengo urtean Kilimanjarora da joatea, a ber, asmoa. Oskar, eraman hauzu taxisean, ikusi zer daukadan hor. Me kaue. Tandenean, hausartuko altzea. Seguro zaude? Bai, motel. Hausartzea? Bai, guazen. Oskar, eskerrik asko, bederatzigarren aspaldikoa izateagatik, eta hore bat niretzako frontoiko tipo bat hemen nirekin izatea. Gaur ez deu, hormabikoa ingo, zuzen jungo bea. Vale. Venga. De acuerdo, ale ba. Errixatuteko, Que va, motel. Ni joaten naiz aldetara, Lasai.